Sua ala ura nahiago? Ura. Konfesatu daiteken bizioren bat? Txokolatea. Zer egiten duzu inork ezagutzea nahi ez duzunean? Nik esatet eye contact ez egiteko. Ez begiratu begietara eta despistatua nahiteko. Inoiz damutu zara horren proiektu handian sartu izanaz? Ez, inoiz ez. Bat bakarrik aukeratu dezakezu, dantzatzea ala antzeztea. Jo, ezin dute. Momentu honetan antzeztea, gaizki hona izelako belaunekin eta dantza bindikan ezin detelako hainbeste egin. Listo.